Urtero legez, San Juan jaiak ospatuko dira Bermeon ekainaren 23an eta 24an. Iazko formatuari eutzita, Bermeoko abesbatzak eta Bermeoko udalak elkarlanean kale jira, ekitaldia eta sua antolatu dituzte. San Juan bezperarako. Ohikoak diren 14 atzoak ere ez dira faltako udaletxeko balkoian. San Juan bezperako ospakizuna talan hasiko da, kale jiran parte hartuko duten herriko taldetako kideak. Bertan izango dira Bermeoko abesbatza, Alkartasuna dantza taldea, Gaztelugatxe tanporrada taldea, Bermeoko erraldoien konpartsa, Kietebe, erraldoi txikien konpartza, Kankinkabra txistu taldea, irrintzilariak, Takuntxo eta Arrekatxutxa taldea, dena kontutan hartuta 200 herritar inguruk hartuko dute parte San Juan bezperako ospakizunean. 9:30 hasiko da kale jira eta Goiko plazara 10:30 aldera iritsiko dira, ekitaldi nagusirako. San Juan gaueko ohiturari jarraituz, irudiak, musikak eta dantzek bat egingo dute. Horren ostean, sua piztuko da. Herri babesako bolondresek eta Bermeoko gurutze gorrikoek egingo dute zaintza lana segurtasun neurriak betetzen direla bermatzeko. Beharrezkoa diren segurtasun neurri guztiak bete aldera San Juan bezperako sutea delata, Goiko plazako sastarrak batzeko edukiontziak lekuz aldatuko dira eta iluntzeko 8:00 aurrera hurrengo kaleak ibilgailuen trafikorako itxiko dira. Intxausti, Doniene, Bidebarrieta eta Aurreko etxea. Bermeoko udala Goiko plazako auzokideen laguntza eskatzen du segurtasun neurriak bete daitezen. Modu honetara, balkoitako leiho eta ate guztiak zarratu eta pertsiana jaistea eskatzen da. Baita, kamaretako argizuloak ondo zarratuta daudela konprobatzea ere. Horrez gain, ezin izango da balkoi eta terrazetara irten sua amaitu arte. Bestalde, Bermeoko udaletik gogorarazi nahi da ezin dela sutera sastarrik bota. Sutera botatako sastar guztiak kendu egingo direla nabarmenduta. Sutera etxetara bidalitako paperezko kartazalak bota daitezke edota paper txikiak. Kartazalik ez daukatenek, gizarte eta kulturetxeko harreran hartu dezakete. San Juan eguna ekainaren 24an, San Juan egunean urtero legez, mesak ospatuko dira Gaztelugatxeko Donienen, 6:30, 7:30, 8:30, 10:30, 11:30 eta eguerdeko 12:30. Bermeotik Gaztelugatxerako Bizkaibus zerbitzua orduro izango da, 8:00 20 gutxitan hasi eta gabeko 9:00 20 gutxi amaitu arte. Bakiotik Bermeora berriz, 6:00 eta 45 8:00 eta 45 bitartean. Bermeoko udalak eskerrak eman gura dizkie San Juan gaiak antolatzen laguntzen duten talde eta bolondrez guztiei. Era berean, herritarrei eskatzen die beharrezkoa diren segurtasun neurriak bete ditzaten.